aditzoinari ten edo zen erantziz lortzen den aspektuak, oraindik burutu edo amaitu ez den egoera edo ekintza bat adierazten du. Miren ikusten dut. Zertan ari da? Izarak eskegitzen ari da. Izarak eskegitzen? Eskegi ditu. Orain leioa izten ari da. Itxi du. Orain ez dut ikusten Miren. Zer, irten alda Miren kalera? Orain txirteten ari da. Irten da, atea izten ari da. Guztiz itxi aldu. Ba, ez, gelditu eginda. Zerbait antzi du. Ai, Miren, beti azten du zerbait. Horregatik ez da iristen inoiz agindutako ordurako. Sarritan, aspektu burutu gabeaz gain, ohikotasuna adierazi nahi denean, ohi partikulaz baliatu ohi gara euskaldunak. Xavier, ez da etorri oraindik. Seguru nagoen, egongoen ezpa. Bai, badakit, 9 aldean etorri oida. Badakit, euritakoen ontzian utzi oi duela. Baita berokia erantzi eta hemengo esekitokian eskegi oi duela ere. Gainera, ia goizero txosten bat eman oi dit berrikusteko. Hori eginda bere bulegora joan oi da. Baina ez dut ikusten ez euritakoa, ez berokia, ez txostena. Beraz, seguru nago Xabier ez dela etorri. Seguru altzaude ez dela etorri. Egongo naiz, seguru.